Kapaz direlako gauza izugarriak egiteko. Azkenean utzi egin behar zaielako, ez? Zuek liburuan esaten duzuten moduan, jolas librea. Osea, beharrezkoa da gure semeak, seme alabak utzi behar ditugulako, hanka sartzen, ikasten, burbuxa edo esaten zenuten hortatikan kanpo uzten, pasa gealako estremo batetik bestera, eta nik uste dut hori beharrezkoa dela. Osea, gure seme alabek gaitasuna daukate eta konstrukzio bat egin behar dute, osea, eraikuntza bat, beraien izakeraren eraikuntza bat egin behar dute, eta hori hasten da, pues, ensaio error. Nerabeen garrasia, osasun mentala zaintzeko podcasta. Maitane Hormazabal eta Telmo Lazkano. Jolas librearen gainbehera. Ongi etorri nerabeen garrasira, gaurkoan jolas librea. Eta esan dugu librea, eh? Ez gidatua. Hori da, Maitane, garrantzitsua da, hor azpimarra jartzea, askatasunetik egin beharreko zerbait delako, ez? Bere balio erantsi hori eskuratu nahi badugu behintzat, ez da? Hor, hausnartu behar dugu, ugaztun guztiok egiten dugun zerbait dela eta egin behar dugun zerbait dela. Izan ere, gure garapen fisiko, gaitasun fisiko askoren oinarria hor dago, baina baita ere, gure gaitasun emozionalak eta sozialak garatzeko aukera paregabea delako, ez da? Hor ikasten dugu guk, jakin gabe, kooperatzen, talde lanean jarduten, baita ere, esango nuke, harreman sozial horiek izaten, ez da? Jolas arriskutsuago horietan, beldurra sentitzen eta ez burua galtzen, ez? Zerbait oso garrantzitsua, gerora bizi ditzazkegun, hainbat bizipenen aurrean, baia, ez? Baliabide horiek garatzen, joateko, eta baita ere, elkarren alboan gaudenean, ondo egoten ikasteko, ez da? Bai, beitu hor zenbat erraminta eman dituzun, Telmo? Hau oso garrantzitsua da, ze gu iruditzen zaigu, ez? Jolasak ez duela bakarrik jolasa dala, eta ez hori baino gehiago da, ze zer da? Ze berez da behar ebolutibo biologiko bat. Bai, horrela definitzen du mundu mailan, aski ezaguna den Peter Gray ikerlariak. Bai, eta ez gara konturatzen zenbaterainoko garrantzia daukan gure bai txiki eta nerabean, ez, garapen horretan. Baina ze pasatzen da? Zergatik ez diegu uzten guk gaur egun jolas libre hau lasai egiten? Gaur emango ditugu lau puntutxo. Bat da beldurrak. Guraso eta heldu bezala, beldurra daukagu eta orain denbora oro eskatzen ari gara gure seme alaba hori kontrolatuta egotea, guregandik gertu egotea, eta horrek ez dio uzten kalean, jolasean, libre, ez? Bere garapen propio horretan ibiltzea. Orduan, beti, ui, kontrol horretan ibiltzen gea. Eta hori gutxi balitz, gure espektatibak. Gaur egun, zenbat ume, eta, bueno, nire galdera ume baino da, zenbat nerabe ikusten dituzue astean zehar kalean? Normalean da beti ekintza gidatu batera, jolas gidatu batera, ez? Igual, entrenamendua, kirol konkretu bat, ingelesa, musika, eta ondo daude, oso ondo. Baina kalean libreki beraiek, beraien arteko harreman horietan jolasten, geroz eta gutxiago. Eta hori gutxi balitz, imaginatu orain gaur egun ze jarri diegu hor tartean. Teknologi pila bat, ez? Beraien eskuetan, kanpo kaldean edo beraien denbora ozio horretan, ez? Alternatiba bat izango balitz bezala. Espektatibak, beldurrak, teknologia, gehi gure kontrolak kaletatik atera ditugu eta jolas libre horietatik. Eta horrek ondorio latzak dakartza, ez da? Bai, hori da. Eta ondorioetan, ikusteko edo ulertzeko, gu pentsatu behar dugu, beraien bizitzarako autogestiorako, ez? Behar dituzten erraminta guzti horiek beraien arteko harreman horietan egiten dute. Hau ez baldin badago, ikasten dutena da beste harreman botere batzuetan egiten, baina ez beraien artean, beldurra gestionatzen, gauzak egiten, eta horrek ondorio handiak ditu. Hori da. Bide beretik hausnartu beharko genuke noiz den benetan ume bat bere bizitzaren jabe bakarrik dagoenean. Eta beraz, ez, autokontrol pertzepzio hori izatea ekiditen badugu, zer nolako ondorio izango du? Gerora pentsatzea bere bizitza egongo dela beste norbaiten menpe edo etorkizunaren menpe eta ez horren beste bere eginaren menpe, ez da? Bai, kreatibitatea, sormena, zenbat gauzak ematen ditunez jolas libre horrek. Hori da, eta kentzeak zer dakarren, nartzisismoaren igoera, empatiaren jaitsiera. Bai, egoa, individualismoa, hainbeste kejatzen geana gaur egun beraietaz, hori da ondorez, eta Eta bai, ez, burura etorri zait baita ere, beharrezko kontaktua patogenoarekin, ez? Bizitza edo sentimendu ez oso atseginekin kontaktu hori garatzea. Gero agian vitamina dosietan murgilduko gara guzti horretan, baino nik uste dut aipagarria dela baita ere, lehen esan dudana, ez? Ugaztun guztiok egiten dugun zerbait dela, eta bada urte batzuk egin zela esperimentu bat tximino batzuekin eta xagu batzuekin. Eta hauei,. Kendu zitzaien aukera, ez, jolas librea egitearena, eta hortik urte batzutara, ba, testuinguru desberdinetan jarri zituzten xagu eta tximino hauek. Alde batetik jarri zituzten, ezagutzen ez zituzten testuingurutan, espazioetan. Eta nola erreakzionatu zuten, nola erantzun zuten xagu eta tximino hauek egoera horri? Ba, kikilduta, iskin baten, ez, makurtuta geratu zian, eta jolas librean hezituak izan zirenak aldiz, ba, espazio hori esploratzen hasi zian, ezta? Bai, arakatzaileak, ez? Halaxe da. Eta bestetik, berdin jokatu zuten, ba, bestelako testuinguru baten. Alegia jarri zuten bere parekidea zen, ezagutzen ez zuten, baino, ba, beste xagu bat jarri zuten aurrean, edo tximu bat jarri zuten aurrean tximuen kasuan, ezta? Eta zer gertatu zen? Ba, ez zutela, kodigo sozial horiei erantzuteko gaitasunik. Eta erantzuten zuten kikiltzen edo agresiboki erasotzen, ezta? Bai, gaur askotan nerabeengan ikusten dugun jokaera bat. Horixe da, Maitane, gogoeta edo mahai gainean jarri nahi nuen gogoeta, ezta? Gure txikiei jolas librea disfrutatzeko, garatzeko aukera guzti horiek kentzen diegun neurrian, ez ote ari gara, ba, guzti hau bultzatzen, ezta? Oinarrizko gaitasunak, harremantzeko gaitasunak, ba, murrizteko joera horretan. Hori da, bai. Bueno, ba, honen guztiaren ondoren, Telmo, bagoaz elkarrizketa batera, non bi gonbidatu ditugun, beraiekin solasaldi hau egingo dugun jolas libreari buruz. Oso ondo ezagutzen dituzten nerabeak, beraz, adi egon. Elkarrizketa. Bi gonbidatu berri, ibilbide luzeko bi hezitzaile, eta gaur zuei entzuteko prest, bikote. Kaixo. Kaixo. Ongi etorri Miren eta Mikel. Eskerrik asko. Hoi da. Goazen zuzenean gaiari koxka egitera. Nola ikusten dituzue gaur egungo nerabeak, batez ere harreman gaitasunen inguruan? Puf. Ba, egia esan, sare sozialak sartu zirenetikan gauza nahiko esan genezake aldatu egin dela. Beste, nik esango nuke eszenatoki batean gaudela, eta gauzak izugarri aldatu egin diala sare sozialekin. Beraien arteko harremantzeko modua desberdina da guztiz gure garaiarekin konparatuta, eta nik esango nuke ba, gauza asko galdu egiten ari diala, egia esan. Adibidez, Mikel? Ba, gertutasuna, aurrez aurre begiratzearena, tentsio horiek, emozio horiek, ez pertsona hori irakurtzea, ez? Ze momentuko elkarrizketa batean, ze pertsona horrek ze erantzun ematen dizun, ze feedbacka ematen dizun, da guzti hori sare sozialen bitartez galdu egin da. Eta gero sare sozialak berak ere bai, ez? Posture hori, beste zurea benetazkoa ez den bizitza bat erakustearena, ez? Ja da oso artifiziala bezala, ez? Zure aburuz, Miren? Bat egiten dut guztiz Mikelekin, hor empatia, nik empatia asko lantzen dut ikasleekin, ze uste dut hor dagoela gakoa, bestian lekuan jartzea. Eta bestian lekuan jarri gaitezke soilik aurpegira begiratzen badiogu eta aurrez aurreko harreman hori baldin badaukagu, bestela ezinezkoa da. Eta ariketa bat egiten dut geletan horren inguruan, eta hor oso gutxitan esan behar daukat, baina tokatu izan zait ezinezkoa duten gazte batzuk beste bati aurpegira eta begietara begiratzea. Bai, eta ez dakabe inongo arazorik o etiketarik ez dakabe, baina zailtasuna, kriston zailtasuna galtzen ari gara, empatia galtzen ari gara, eta gizarte moduan ez oso kezkagarria da, Eske begiratzen geanean, ez, hor beste kontaktu mota bat dago. Claro, gauza pila bat jasotzen dira, eta harremana desberdina da. Claro, gehiago eskatzen du, norbanakoa beste baten aurrean dagoenean, jo, ba, nik Maitane zeo zer esaten diot, gaizki begiratzen dit, ja ajustatu egiten mezua, baina ez badakate erreakzio hori momentuan da aurrez aurre oso zaila da. Eta harremana nik uste dut ostu egin diala nabarmen, orokorrian. Bai. Bai. Eta hezitzaile bezala zuek ze arrisku ikusten diozue gaur egungo egoerari? Orokorrian pantailen erabilera, arrisku asko daude, asko daude. Niretzako, zuek hor liburuan aipatzen duzuna, osasun mentala nabaritzen da. Nik geletan nagonean, eta hori da nik, etxera eramaten den sentsazio hori bakardadiana sentitzen dut. Beraiek igual ez diat espresatzen bakardade hitz bezala, baina hor dagoen aplikazioa ba BeReal hortan, ez? Galdetzen, zer interesatzen zaizue, zergatik, konektatzen zarete BeReal hortara, eta erantzuna da besteek zer egiten duten ikusteko, hau da, besteen bizitza begiratzeko behar hori, norbanakoan dakan bizitza horre betetzen ez ditun bezala, o, hori bat, baina asko daude, antsietatea, depresioa, autoestima, daude gauza pila bat, pantaila lotuta daudenak. Eta, nik uste gizarte bezala erantzukizun bat daukaula. Nik, gurasoekin asko lan egiten dut, baina ez dago bakarrik gurasoen gain guzti hau. Nik uste dut haratago dijoan zerbait dela. Eta gizarte moduan, osea, gure gaztetxo hauek nola dauden, ba, mahai gainean jarri behar deula, eta honi buruz hitz egin behar du, eta erabakiak. Ausardiakin hartu egin behar ditugula. Bai, pelota bota beharrean ez, bata besteei helduen artean da, hasten zaigu berriro fokoa benetan zein dan, ze da berez nerabea eta txikia, eta da denon artean, ez dit inporta eskola, ni guraso, municipal, dana, ez? Danak. Eta hor ahaztu egiten zaigu, ze batzutan pasa egiten dugu, eta ez gara konturatzen pasatze horretan, ba hauei pasatzen zaiela guztia, ez? Hori da, bai. Bai. Mikel, zure iritziz, pantailen aurrean horren beste denbora emateak eta ondorioz, ba, buruz buruko elkartzeei eta jolas libreari eta kalean egoteari horren besteko denbora kentzeak, zer nolako ondorioak ekartzen ari da? Claro, ba, printzipioz, mugikorretan 4.5 ordu ematen baldin badituzte, beste gauza batzuk egiteari utzi diotela. Azkenean bere bizitzarako oso garrantzitsua dian beste ekintza batzuk, ez? Kirola egitea, lagunekin gelditzea, kalera joatea, beste esperientzia batzuk bizitzeari utzi egin diote, uko egiten diote. Eta azkenean esperientzia artifizial bat aukeratu egiten dute edo dugu. Azkenean gu ere hor saku hortan sartuta gaudelako, sare sozialak denei harrapatzen gaituztelako, nik esaten den bezala, mugikorrei nik deitzen diet denbora lapurra. Azkenean, 5 ordu ematen baldin badituzu Instagramean, ez dituzu beste 5 ordu eman gauza asko egiten. Horrek garamatza ondorengo gogoetara, ez? Sare sozialak dira edo asozialak? Ba, guztiz asozialak, nik esango nuke. Azkenean. Apunte txiki bat, lehengonean komentatu genuen baita ere, eh? Jon Sarasuari orain dela gutxi entzun nion, kriston gola sartu digutela, ez diala sare sozialak, sare telematikoak. Eta gustau zitzaiten pila bat. Bai. Sare osea, ez dia sozializatzeko ez da gutxiago Bai, ere. kontrakoa esango genduken, ez? Bere Kontrakoa, joera gaina justo kontrakoa. kontrakoa bilatzen ari dala, ez? Bai. Norbanak, osea, bueno, nerabe edo haur horrengan gaina, ez? Justo, ba, Hori da. hauskorrago dagoen momentu horretan pertsona horri bilatzera doazenean, orduan, eta beraiei saltzen zaie kontrakoa esanez. Bai. Eta hauskortasun horretan ze arrisku ikusten dituzuen nabarmenen edo badakit, ibilbide luzekoa zaretela eta nerabe askorekin elkartu zaretela, ze adibide emango zenukete, horrelako esperientzia ez osasuntsuak izan dituzten nerabeen inguruan? Ba, nik bi etorri zaizkituen burura. Bat, batxiko ikasle batzuekin, nik ja nola instituto batzuetan gaur egun ere mobila eraman daitekeen erabili, ez? Baina asko eta asko poltsikoan daramate. Gela bitan sartzen ari zenean lehengo gauza eskatzen die bolondrez nork emango lidaken mobila eta jartzen ditu danak irakaslea mahai gainean, pa, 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 pa. Eta gertatu zait ja bi aldiz saioa hasi eta 10 minututara, Miren barkatu da, zer da, mobila bueltatuko jazu? Zertako? Ez duzu behar? Ez que sentitzen dut gorputzean zerbait falta zaidala benetan ari zara? Eta esaten dut, eutsi jozu horreri. Osea, nik ez dut ezer egingo mobilakin, baina eutsi Bai, sostengatu horrez. Hori da, hori da, ez da bai. ezer gertatzen, baina pentsa eizu ze punturaino da pasada bat. Eta gero beste bat, beste sare sozial bat, abenduan uste dut 2023an, desagertu zala, Omegle, ba hor, dakizuen moduan edozein sare sozial edonork deskargatu, dezake, inongo kontrolik eta filtrorik gabe, eta bazegoen bat Omegle izenakoa, talk to strangers jartzen zuen, ez? Habla con extraños, o, ez ezagunekin hitz egin zan eslogana. Berez, 18 urtetik gorako, aplikazioa zan, baina, bueno, danak Berez. Hoi da, hoi da, Berez. hori da. Eta nik, pentsa eizu, abenduan, itxi zuten, uste dut abendu izan zala, geroztik, ikasturte hau guzti hontan, noizbenka LH4, LH5, LH6ko ikasleek esaten dute, bai, Omegle ezagutzen deu. Eta nolatan ba, bai, sartu ginen, da pixka kuskuxa atzera zezan, eta gertatu zen zaie, ba, bideo chat bat itea, gizon heldu batekin masturbatzen ari izan bitartean. Claro, munduko edozeinekin dezakezu match hori o kontaktu hori, orduan. Hori ze arriskutsua. Kristona, claro, edozein pertsonakin kontaktatzeko aukera ematen dizulako, ez? Azkenean leiho ireki bada eta mugagabekoa. Claro. Bai. Gaur egun, Mikel, aplikazio hori ez dugu gure artean, beste batzu ditugu, ez da? Bai, bueno, hasiera baten txarrulet izan zan ez Omegleren, bueno, hasierakoa ez, edo kopia izan zan Omegle itxita. Txatur bat, Bai, txatur bat, o, bueno, txatur, Bai. bueno, bai. Masturbatzeko ja zuzenean erabiltzen dan txata izan leike, azkenean gauza da youtuberrek eta erabiltzen dituztela askotan, Omegle bezalako txatak, ba, bueno, ba, bueno, barregarriak izan zitezkeen bideoak egiteko moduan, jendeari bere, ba, bueno, ba, kultura orokorreko galderak eginez, eta horren erantzunak, ba, pixkat broma moduan, claro, askotan LH4, osea, eske oso txikia dira, askotan ez zuten Omegleren benetazko zein zen zentzua ikusten, baizik eta sartzen zian beraiek ikusten zituztelako. Claro, nik beti esaten diet hizketan, YouTubeen ikusten dian gauza guztiak, dana prestatuta daudela, agian ikusten duzun bideo hori beste 35 grabatu dituzte eta gaizki atera diana dia, eta, claro, izugarrizko arriskuak. Osea, eduki desegokia sarribidea, zuk esan duzun bezala, eske leiho ireki bada. Arrisku horien artean zein nabarmenduko zenuke zure esperientzian? Ba, esperientzian nik sextinga ikusi dut desente, Ba, bueno, oso modan jarri zian fotopolla eta holako kontuk, ba, bere gorputzeko zati baten argazkiak bidaltzea, ba, hori, harreman batekin hasten dian, ba, hori, nobio berriak eta barrak, eta claro, holako bat baten argazki bat, gogoratzen naiz, kasu batetaz, ba, behin bakarrik ikusteko moduko WhatsApp argazki bat bidali nintzula, eta mutikoak lagun baten mugikorra hartu zuen, horri argazki bat ateatzeko. Claro, ja lagunak bazeukan zabaltzen hasi zan eta 3 egunetan herri hortan ondoko beste 7-8 herritan argazkia partekatuta zeon. Neskaren, ba, bueno, gorputzeko zati baten argazkia. Claro. Neskaren izenarekin noski, ze kurtsotan ikasten zuen Bai, jartzen bere zuela. datu guzti. Bai, dan bere bizitza guztia egun batetik bestera. Nola kudeatu hori sumendi emozional bat zarenean, ez? Nerabe zarenean. Claro, gainera zuk konfiantza asko pertsona batekin, harreman bat hasten zeran pertsona batekin, osea, dena lapikora botatzen duzunean eta bat batean, ez, erantzuna hori denean, ez? Justu kontrakoa. Imaginau. Bai, nun gelditzen da hor gure intimitate guztia, ez? Osea, ze esplorazioa oso ondo dago, baino nik esploratzen den hori denak ikusi baldin badezakete, gaur egun hori oso arriskutsua izan daiteke. Nik askotan hor empatia lanketa egiten dut beraiekin da galdetzen dit, ez? Zuen horrelako argazkiren bat zure ikastetxe guztiak ukiko balu, nola bueltauko zinake astelenian eskolara? Gehiengoen erantzuna da, ez nintzake bueltauko. Eta honek esate diet, imaginau, zure bizitzari ze buelta ematen zaion guztiz, nola aldatzen zaizu bizitza, pertsona batek erabaki duelako argazki hori partekatzea. Beste batekin, eta gero beste batekin, beste batekin. Ta Osea, izugarria dira. Zein ohikoa bihurtu daitekeen guzti hori horrelako tresna potente bat esku horietan utzi ezkero, ez? Nere hausnarketa ondorengo da, erabilera arduratsu bat eska dakiokegu nerabe bati? Ez. Zilegizkoa da? Ez. Kotxe bat gidatzen utziko genioke. Ez que ez daukate gerora edo etorkizunerako begirada hori. Ondorioak ez dituzte hemendikan luzera begiratzen. Beraien ondoriorik luzena hemengo pare bat hilabetetan daukaten juerga edo festa izango da. San Juanak edo berdin zait Donostia eguna hortxe ibiltzen dira. Edo Ez dia gai pentsatzeko. Edo bere ekintzaren ondorioak ekarriko dien, sari hori lehen ezten dute, ondorioen aurretik, ez da? Eske beraien garuna eta gorputza oraindik ez dago garatuta hortarako. Ez Ezin da eskatu, hori da, ezin da, Miren, ezin da. zure ustez? Bai, guztiz ados, eskatzen ari gara gauza bat ezinezkoa dela. Ezinezkoa da. Nik askotan ere kotxean, gidatzeko baimena, ez? Hor, adibide moduan jartzen die baita ere, esaten die, LH laun, eh? Baten batek igual nire kotxe uzten badiet hemen parkinean asmatuko luke arrankatuta metro batzuk itxera. Bai, nik bai, beti. Baina horrek esan nahi du prest zaudetela kotxe bat gidatzeko Donostira, Bilbora joateko autopistan, ez, konturatzen dira, ez gaude oraindik prest. Claro, TikToken sartzeko gaitasuna, kasu, bideo bat ikusteko, WhatsAppa bialtzeko, perfecto, baina esan nahi du prest zaudetela, beraiek ere badakite. Baina nire sentsazioa da, nire sentsazioa, sartu, osea, ur barruan sartu ditugula eta itotzen ari gaela. Badakit oso estremista naizela, eh? Bai. Bai, ez, baina dia talde mutil neska jatorra mundiala dia. Eta daude hor esklabu bezala. Ni sentsazioa da helduok sartu ditugula hor, gu be sartu garen bezala, eta hausnarketa egin gabe da frenoa zapaldu gabe. Eta Bai, hau da galdera, Miren, ez? Bai, Eta eske igual Bai. Bai, ez, hausnarketa bat, jarri nahiko nuke mahai gainean, ze gaizki ulertuak egoten dira, nik ulertu dudanagatikan, adina atzeratzea izango litzateke abiapuntutako bat, baina atzeratzeatik soilik ez du harreman osasuntsu bat ekarriko, ze pentsatzen dut horrekin batera heziketa bat, datorrela, ezta? Adina atzeratzeak ez duela esan nahi hezitu behar ez ditugunik. Ez, justo al revés, justo al revés. Gauza bat atzeratzea, hor oso garrantzitsua dako Maitanek esaten duzun bezala, beraien garuna oraindik ez dagoelako prest, goazen denbora ustera, bizitzako beste gauza batzu bezala, da, goazen denbora ustera garun hori garatzen joateko, eta bitarte hortan beti heziketa ezinbestekoa da. Bai helduona, baina beraiena bereziki, eta pixkat bide hori beraiekin egin beharra dakau, eta dauden arriskuetaz hitz egin, erabilera onak zeintzu izan daitezkeen, gu geu nola erabiltzen ditugun, eta hor apaltasun guztiarekin, eske hori nik esaten diet, sare sozialak eta internet ez da jaio gu entretenitzeko, gu engantzatzeko, gu manipulatzeko negozio handi bat dago, eta hori askotan kostatze zaie negozio hori beraiek ikustia. Ez dia jabetzen hortaz. Lehengunean, ez dakit zer herritan zan, Bizkaiko herri baten, eta LH6ko mutilo baina, jo, miren, mundiala da, nik Nike gustatzen bazait, zergatik jaso behar dut Adidasen publizidadia. Positibo bezala. Orduan daude, nik uste informazio eta Begirada zorrotz horren faltan, ez da? Bai, zaila da, adin hortan hori ulertzia, baina, bueno. Pentsakera kritikoa, ez? Hoi da, Bai, hori da. bai. Bai, eta egia pixkat esaten zer ez daukaten, baino bukatzeko pixka bat eta hola, mezu konstruktiboa ze gure nerabeak eta gure txikiak ikaragarriak dira. Zer esan dezakezue, ez? Ba, etxetan gurasoak eta momentu hontan egoera honen aurrean erantzukizun guztia beraiengan jartzen dutenen eta esateko sinistu beharra daukagu beraiengan, zergatik sinistu behar dugu beraiengan, zer dute? Zuek kontaktu asko daukazue beraiekin. Ba, kapaz direlako gauza izugarriak egiteko. Azkenean utzi egin behar zaielako, ez? Zuek liburuan esaten duzuten moduan, jolas librea. Osea, beharrezkoa da gure semeak, seme alabak utzi behar ditugulako, hanka sartzen, ikasten, burbuxa edo esaten zenuten hortatik kanpo uzten, pasa gealako estremo batetik bestera, eta nik uste dut hori beharrezkoa dela. Osea, gure seme alabek gaitasuna daukate eta konstrukzio bat egin behar dute, osea, eraikuntza bat, beraien izakeraren eraikuntza bat egin behar dute, eta hori hasten da, pues, ensaio error. Eta utzi behar diogu hori egiten aske. Bai. Limiterik gabe. Badaude jolasak ja beraien arauak dauzkatenak eta gauza batzuk ikasiko dituzte. Eskola hor dago, hezkuntza ez formala hor dago, bizitza hor dago, kalea hor dago. Eta nik uste dut kalekumeak bilakatu behar ditugula, kalean hezitu, kalean bizi. Pantailak kentzen direnean bizitza ernetzen da, ez? Claro. Ez que pantaila, esandakoa, pantailan burua sartuta baldin badaukazu, ez daukazu burua beste toki batzutan. eta beharrezkoa da aurrez aurreko, kontaktu hori edukitzea, lagunekin jolastea, min egitea, norbaitek zu min ematea, zuk hori bizitzea, eta pertsonak feedback hori ematea. Pantailak hori ez dizu emango. Pantailak emango dizuna gainera da errealitate faltsu bat. Azkenean, makillatutako errealitate bat, nik beraien jartzen dizkiet filtroen istorioa, adimen artifizialarekin egindako pertsonaiak ja sare sozialetan, eta dena hori hor daukate, orduan benetazko bizitza. Hori da behar dutena. Claro. Eta aurre egin ezin dioten patogeno ikaragarri bat, uzten diote eskura, ez da? Miren? Azkenian hor ere badago beste, niretzako beste, uste dut liburua aspaldi irakurri nuen, baina uste dut aipatzen zenutela, guraso bezala, askotan esango nuke gain babesten ditugula. Bai. Orduan ez dezatela burbuila emozionala deitzen dugu. Hori da, hori da, hori da. Burbuila. Bai, nonbaiten aipatzen zenuten, jo, niretzako hori klabia da baita ere. Puzzlearen pieza oso garrantzitsua da momentu hontan. Oso. Ze horrela sartu zaigu mugikorra, kontrolatu nahian. Claro, eske hor dago, niretzako hor dago, bai. Babestu. Babestu hortan. Kontrola, Eta babestu sartu bai. Bai, eta lehen aipatzen nuen, jo, sentitzen duten pena hori, jolako gazte marabillosoak ateratzen zaititza, eh? Baina ikusita nola beraiek ere gurasoe dakaben diskurtso hori bereganatu egin dute. Eske ona da nere gurasoa kontrolatzea da, neri olio ipurde jartzen zait, esaten dira, ez, eske aitari mezua bialdu behar dut parke aldatzen naizenean. Edo amari beste mezu bat, o argazki bat etxeratzen naizenean. Osea. Terrible. Eta gaztiak dia, osea, eske, niretzako da bizian, definizioa. Erabat. Da, Erabat ados. bizitza guztia horretik dute, kriston energia, indarra, gauzak argumentatzeko ja beste puntu baten, ja umiak ez dia, orduan, jo, baina utzin behar diegu, eta aspertzia, eta harremanak edukitzea, aspertzia, bo, eske gaiak asko ematen du, baina Laburbilduz bizitza bizitzea, ez, benetan. Bai, horixe. Bai, eta egon da kontzeptu bat asko gustatzen zaitela esan dezuela, eta izan da kalekume, eta lehen kalekumek fama txarra zeukan. Bai, arrazoia, bitu, arrazoia. Eta kaletik atera nahi izan ditugu, eta konsekuentzia handia dauka horrek. Eta orain nik uste dut kalekume asko behar ditugula. Behar ditugu. Etxeume asko baino, ze askok etxean aislatuta dauzkagu. Orduan, asko gustatu zait, bai, eta kalean ez egotea ez da seinale ona. Eta lehen hartzen gendun seinale ontzat bezala, ez, etxean dago, lasai dago, kontuz lasai hori zer dan. Zer dan, hori da. Bai, bai. Bueno, Beraz, eskerrik asko. Zuei. Pantaila gutxiago, kale gehiago, bizitza gehiago, ez da? Hori da, hori da. Ederki, ba, honekin amaitzen dugu gaurko solasaldia, oso interesgarria, eta orain gure azken vitamina dosiak. Vitamina dosiak. Telmo, lehenengo dosia? Ba, lehenengo dosia Maitane eta erantzukizuna. Erantzukizunak hartu behar dituzte txikitatik. Azkenean, heziketaren helburua da norbanako autonomoak bihurtzea, ez? Gure txikiak, ez dependenteak. Eta hortarako erantzukizunak. Eta erantzukizunak zer ekartzen du? Frustrazio asko. Ze jolas honetan ikasi behar duguna batzutan irabazi egingo dugula, baino beste askotan galdu egingo dugula. Eta ez da ezer pasatzen galtzeagatik, ez dute dominak behar une oro. Kontuz, gauza bat da balorazioa, legitimizazioa eta beste bat beti goraipatzean egotea. Hori da. Irabazi, irabazten ikasi behar dute, galtzen ikasi behar dute, eta denek ez dute domina bat, zertan eraman behar. Eta era berean ikasi behar dute, azterketa suspenditzerakoan, frustrazio hori kudeatzen, Ze latza da egoera, unibertsitatera ere joaten hasi dira gurasoak ba, horrelako erreklamazioak egiteko, ezta? Orduan, ba, erantzukizun horiek, frustrazio tolerantzia hori garatzen utzi behar diogu, eta baita ere lotsa gainditzen, ezta, Maitane? Bai, ze jolasak hori ematen du. Jolasa esan dugu, ez? Beraik harremantzeko daukaten gaitasunik handiena bertan lortzen dutela. Jolasaren bitartez lotsak gainditzen joango dira. Nik ez baldin badet begirada hori, ez? Hemen hezitzailekeen hitz egin dugun bezala, begirada hori ez baldin badago, ezingo ditut nere lotsa guztiei aurre Hori da. Eta azkenik, ba, aspermenarekin, kudeatzeko edo aspermenak sortu dezakeen frustrazio hori kudeatzeko baliabideak garatzeko aukera eman, ezta? Azkenean, pantaila baten erabilera, ba, bidai luze baten ez da aspermenarekin jokatzeko baliabide bat, baizik eta ari garena egiten da garunari bere baliabideak garatzeko aukera kentzen. Beraz, kontu handiarekin ibili behar dugu, bai ardura aldetik, baita frustrazio tolerantziarekin, eta Maitane hirugarrengo vitamina dosia eta azkena izango litzateke jolas librearen onurak aprobetxatzea, ezta? Erabat, eske bizitzeko erraminta guztiak bertan jasoko dituzte. Orduan, bizitzaren jokuaren, ez, dauden erramenta, prozesuak, keinu sozial guzti horiek ikasiko dituzte. Hori gabe ezingo dute bizitzan aurre egin. Hori da, lehenengoa izango litzateke, ba, beraien bizitza kontrolatzeko gaitasuna dutela, eta beraz, ba, bizitza edo mundua ez dela horren arriskutsua. Bai, ze hor, oraindikan, denbora guztian daukagun, behin eta berriz esaten dioguna mundu arriskutsu bat ez, munduan arriskuak daude, mundua maravilloso izan behar da, eta beraiek esploratu egin beharra daukate. Hori da, eta horrekin batera, ba, bizitzak duen bizitasun hori, poztasun hori, eta beraz mundua ez dela horren aspergarria, horren depresiboa, eta era berean, ba, berdinekin jokatzen ikasiko dute. Empatia lantzen, eta nolabait narzisismo hori gainditzen, sare sozialek areagotu duten, ezta? Bai, eta gogoratu bizitza jolas bat dala. Ze ez dago beste gauza bat, ez? Bizitzan esango gendukena hain definizio ona egiten diona bizitzari, eta da jolasa. Eta bizitza hontan jolasten ikasten ez baldin badegu, bizitzak jan egiten gaitu. Beraz, presentzia gehiago jolas libreari eta gutxiago pantailari. Betiko legez, altxa burua eta altxa osasuna. Nerabeen garrasia entzun duzu. Nerabezaroko osasun mentala zaintzeko podcasta. Zuzendaritza Iñaki Beraetxe. Gidoia eta aurkezpena Maitane Ormazabal eta Telmo Lazkano. Irudi grabaketa eta edizioa Xabier Larrañaga. Soinu grabaketa eta muntaiak Iñaki Beraetxe. Grafismoa eta postprodukzioa Lander Rallon eta Arantxa Konde. EITB podcasten entzun eta jarraitu dezakezu Nerabeen Garrasia. EITBren YouTubeko kanalean ikusi eta zure gustuko plataforman ere topatuko gaituzu. Ontaimen ekoizpena.